60 urte, 6 hamarkada bete ditu almenek eta hori ospatzeko batu diren artean, gehixenen ahotan, urte horretan eta bizi izan dituzten anekdotak, bizipenak, oroitzapenak, elkarrekin partekatzen egon dira, egun hau zelebraiken dabitzen bilarkian. Asko gainera, eraikina bere diferente ikusi dauen. Oso bat borrokan utxiaren kontra korrikak dordoka atera punxa litroka emekiko azikatzen arroka eta zenbat gau egon garen zeru arti. Hau irudikatzen gauen guk almen 60. Komunidade guztia hemen ikasle hoi mordo bat etorri die, baina gainera aspaldikuape bai. Eta guraso mordo bat umiape bertan daz, gaur egungo gaztiape baita hori oso esanguratsua da. Eta oso gustora gauz, prosa ederto joen da hori be ikasle hori mordo bat etorri di hortarako, ez dakit oso girona dau, postasuna ondisa dau, edo zeinek esate hotzue, zehozkin bia bada esan, dau lanerako gogua, elkarrekin egoteko gogua, uix esan almen 60. Eta oso posi gauz, eix esan, bai. Eta gozatu zan beste bai ez da? Gozatu be bai. Gente ikusten da hortan. Bai, hemen dau hori txaluak, barriak, animuak, hauze garai baten dana kolokan jartzen dana eta dana zalantzan jartzen dana. Eta olako gauzei reafirma hoitzen duzko, eta gainera, hau sortzeko prozesuan atzera begiratu dut, eta atzera begira horretan ikusi do nundi gatozen. Orduan honek emotezku injarra, oinarrizak injartu itzen duzku. Zergaitik jarraiko honekin, gogoratu daiki duguna, gure maitasunarekin. Ni hemen ibili nintzen, etorri ginen umezaintzan inda gero aurre hezkuntzako urte horrek almenea lehengo mailan, eta ez nazak ordetan oso ondo zesen eta zinokin etorri ginen, oinen buten da bolako adin saltuak eta etapa saltuak egoten dienean, hori ez, bildurrak ero sortzen diola, baina bueno, gu etorri ginen, eta nik horritzapen oso hona dut, eta azkenian 3 herrixetatik etortzen ginen jendia, Eramaixotik eta Bergaratik eta bebai, jende mordo bat ezautu gauen, eta ni batez be horrekin gelditzen ez. Jarraitu duzu, lehenko amistade horrek, ordu ezoteko jentik, jodoiak galtzen fanda hori. Joe, galtzen doia, azkenian oinik juntetan zara beste leku batzutan honeik jende horrekin, eta bai mantendu izendo igual, oso estuak ginen batzuk harremana, baina bai gelditzen da garai horretako lotura berezi bat, ikusten dituzunien orduen zurekin egon zienak eta, badeu lotura bat. Orduen maila asko itxen gauen gela berdinean eta garai horretako bekin. Horretzapen honetan ero bat ezagu horrek. Nik niri normalien bai. Eta zuzendari xaizela behikita xakon lehen eta oin zela behiketan dagoiki. Ez dakit, oin apur bat desberdina arrola. Bai. Lehen imaginetan dut, hola, begiratuko gauela orduko zuzendari xa, ni hemen ibili nintzen nien oinion arizmendietzan. Eta txaro ira eta zan zuzendari xa, eta lagun baten ama beba zanez, ez dakit, ez dut uste... Eta oin eurek galdetu bikotu, hor zelan begiratzen da zuzendari xa. Zuen etxekuak eta hemen ikasten ibilitakoak izan dira gurasuek eta? Bai. Nira eta bai, baina nira maiz. Eta ze konta egin dutzu eurak? Egin dutzu galderak, gaur egun eskola zela daue, eta konta egin dutzu lehen eurak 5. mailan ebitzenia zelakoa zen eskoletan? Bueno, batzuetan. Bai Oier eta bai ni 6 urtekin sartu ginen hemen eta 18 urtera arte hemen, beraz, bizitza da hemen, bai. Zeta gauza pasoko tezian, Bai, hori, ume txiki bat inda sartu eta iaia gizonduta irten eta... Eta, ostra, sartu gare oin eta harridura, goiti bera aldatuta gure garaiakin alderatuz, eta, bueno, seinale hona da hori, bai. Eta toko duzu zuen gelia, zuen txokuak edo? Hori, egon gara bizita emozionala itxen bixok batera, eta, bueno, gauzak partekatzen batera, eta Oierrek, aldaketa batzuk ikusi zitxun ikasle denboran. Baina nik ikusi dut... Nik elni baino zarragoa da. Ziero ezberdin ikusi dut dana, eta bai, harritxu nahu, eta... Anekdota behongo bia, bana kontetxeko maukuak, Dianak, akorrek izai, zer? Ez dakit, oin justo frentian torre baso daukotela nire torten jat burura txabolak itxen ibiltzen ginen garaia, edo kirolde gitxame bai, guk asko jokatzen gauen saskibaloian.
Eta, bueno, saskibaloian jokatuta gero klasera berriro bueltan jota izer dituta eta askotan, bai, bueno, eta hola makina bat anekdotan. Hemen ditu tirolinak, txaolak, azkenien almenenko kalekuk da kontutan izen da, ez da ikastola bape urbanua, orduan, zuakin lotura hori bete eukidau pizkat, basatixoak izen gare, gainotzeko ikastolakoak, gaino, ala, hor txaoletan, hori, arkitekto lanak, nekazari lanak, dandana. Ikastea da. Hori da. Eta sei bekuak, seiako hoen arteko pikiak, txabola zein ekitzen zagoen honaua, eta, bueno, holako kontuak eukido asko. Gare bilelakuak. Eta ondo horrelik ezai, pikia dako zue bigenen artian. Bai. Ez da pikeri? Ez. Bueno, askotan. Batzutan bai, ez da? Bai, batzutan ez askotan. Eta zelakoak zentzen dira piki horre, zeatik sortzen dira, Futbolan jolasten dugulako. Bai. Eta, Zekin duzu, gela batek bestian kontra edo? Ez goriazare txabaletan kontra. Gero itxau seirat eta gero itxen dugu berriz nazten garen. Bale. Itxen dugu harri horriar eta gero bezira ez dena benak aukatzea dau bat, gero besteak eta hola. Itxen da ekipo bat eta ekipo bat. Eta ja. Nahiko orekatuta. Nahiko orekatuta hori da izan benen, azkenean dena arreglatzen da ordua. Bai. Norena da idazten dugun historia, zeini erauzi gura, zaio memoria, diren gauzen erroak bilatzen ditugu, ez direnak sortzea baitugu helburu. Horretan, marraztuko ditugu. Ondala goi urte, jubilatu nintzen, eta ordutik barrura geletara sartu garen ningoen. Eta nau guztiz harrituta eta txundiluta. Nola aldatu dan? ez duzu topau, lehenko gelak ez duzu topau, ezta? Zebez, eta lehenko pupitria bez. Baina lehenko ikaslia irakasle maila bez. Gaur igual lehenko ikaslia bai. Lehenko ikaslia bai. Eta baino gehiago agurtu dut. Ziaro aldatuta ikusi oso orduan dana. Ziero. Ikusten da metodologia guztiz aldatuta egon behar dela. Hori da, gura dugu beste modu batera irakutziko dala oino, ezta? Bai. Ikasliak irakasle eukin da horre referente, ezta? Gela barruan dagoenean. Gaur horremeste jente juntauta, zuek igual pikima mariuta bai, horrek izan dana aurpegi eta izen danak relazen oiteko bai. Danetik pizkate eitzen du, bati izen bat ipini bestea, baina ez. Orokorrean ezautzen ditugu. Gutxien gogoratzen dituguna dia, formala zien horrek. Bestiekin ondo gogoratzen. Da erape gurekin gogoratuko dia, seguro. Baina, bueno, oroitzapen ona dauzkagu. Bai. Baina, nik beti bizi guztia ingotamen lana, eta niretako bigarren etxia sentitzen dut. Oso gustora itzultzen ez. Zube gustora gorko bisitik inorduan, sorpresa politiak inorduan. Oso gustora. Horri ginean Marikarne jame zegoen lan. Bai, guk Marikarnekin gauen lana. Lehen hezkuntzan lan egin izan da. Honei berriz, DBH eta batxi, batu gauen batxin. Niretat gaur izan da oso onkigarrisa ikustia zenbat jente hurbildudan almenera, ez gauen espero jendia. Lehengoko momentuan egin daude krosa eta ikasle hoi pila bat ikusitzugu eta izen da oso unkigarrisa. Eta, bueno, pasillotan debe elkartu gara, ja familixaka, ez da zena, naiz de zeuki hemen umiek etorri dienak ikustera, leketxotik. Irukote bat, andoa indik, esan duzkue. Bai. Oso Bergarako mutil batekin egon gara hemen, eta, bueno, berak egin zituela hemen 10 urte, ze, klaro, guetorri ginenien, lanera ona, ona leku askotatik etortzen ziren ikasliak, etortzen ziren Bergaratik, Plaintzitik, Aramaixotik, eta orduan aniztasun handia hauen, Eskoriatza, Aretxabaleta, Arrasate. Zestua esan du Legazpi, esan du Oñati, eski ditu ikasliak Gasteiztik, oso toki Urriñetik. Orduan lehen irakaslea gela bat zan, eta de repente gela pila bat, txoko pila bat, eta bai, desberdin. Zenba denpora da, zuek hau alben etxize bina? Dala 10 urte edo, bai, pila bat. Eta hori ez dauz, zuek geli esan na, ez dauz, topo duzue, gimnasio bat? Batzuk bai, baina ez batzu guztiz aldatuta daz. Osea, que bai. Eta oroitzapena baina, zer oroitzapen dituzue? Onak eta txarrak, bisak. Bai, danetak. Eto esan bier bakarrik onak, txarrak bai, baina bisak. Txarrak zekin, azterketa garaisekin da relazionatuta normalian? Hemen irakaslien gelan zigortuta gotean eta holan. Denbora gehiago egin gelan. Edo, kanpuan, bai, pasilloetan pasilloak ikusten, bakarrik. Eta ondioke izango zinen gain igual zuen gelako danan izena jakiteko?
edo galdu iken da, bai. Bai, zer azkenean kintxuak eta izan gabe bai, eta herrikua gara azkenean, orduan bai. Normalian olako oroitzapenak egin dago olako anekdotak ez, nire akorrekin naiz, laugarren filan egoela jarrikia ez, da nire onduan egoela ez dakiz zein, eta aurrian egoela bakizein, da olakoak etorten dia flatxa? Bai dauz, igual, bai dut jatzu burua, zentzuk zauzen lehenko filan, zentzuk azkenian, zentzuk erditi, beti izaten zien bat patroi berdinak. Bai. Repetu ikizien patroi. Txarrenak aurrera eta... Jende berdinak jartzen zitzen, bai, onduan, eta hola. Irekasleak ez bazaben aldatu. Bai, hori zerritan bazetun da. Gente berdinak jango zina, zigortu. Bestela patizuen bezala. Klasien patizuen moduen. Bai, gu baduko kuadrian anekdota bastante, jangelan, patisuan, bai. Anekdotas, gainera gure kuadrilla hori, osatu zen almeneko bi maiekin, eta bai, hor mantentzen dugu. Jangelan zer, janalixa txalako ona akaso edo? Ez, bat ondokerixa asko jangelan. Ogisa botaten bata bestia. Bai. Baten jaten zaben bestiana, bestiak ez mutuztun ogisa, danetik, baina, ondo, horitzapek politxak. Eta gelen kontu hori zer pikiek gautezian, behin kontra edo gela... Herrixekin, bai. Eskoitzakuak, katxabatakuak, mondrakuak, bai. Kontu hori nik ustatu izan aldatu ez da, baina, berdin jarraitzen dauela, baina,